Azte naiz. Bai, hasi. La rosa. La rosakin. Oso bien. Koloreka zabiz egiten, ezta? Zuriakin, bai. Urdinakin eta beste urdin... Eta horia bakarrik. Oso ondo. Beste forma baten egin aldozuz taldeak? Ez dau beste formarik egiteko taldeak. Bueno, suposatzen da momentu horretan itxi beharko gendula alde batera eta gorde, hau, eta noizian behin atara eura konturatzeko, egin aldala. Handiekin ipini aldoguz edo ez, bolatxuak. Venga, ipini handiekin. Eta txikiekin, ez da? Bale? Bale, guk ezin dotzagu esan, bale? Oso ondo. Ui? Suposatzen da, konturatzen direla beraiek bakarrik, bai? Ez badira konturatzen, izten dugu gelako apaltxo baten, eta noizipein, atara itzen dugu. Eta beste forma bat dago, taldeak egiteko. Txikiak eta handiak, koloreak, eta beste forma bat, ze forma izango da. Bale, txiko dut pentsetan. Nik egin behar dutena orain, dala zuri kontau, zelan egin behar dan, ez da egin behar. Hemen zema bolatxo dauz? Bat. Hemen? Iru? Bi eta bi. Orduan, bi eta bi. Eta hemen iru. Eta hemen bat. Eta hemen zema dare? Iru. Oso ondo, hemen zema dare orduan. Bost. Bi, iru eta bat. Oso ondo. Orduan, konturatzen dienien kantitateka zailkatu aldala edo multzokatu aldala, orduan da momentua zenbakiekin hasteko. Lehenago, ez dau merezi.